bai. Badaude mendiak aizkorriko itzalian han izautu nituen arrizko haize hotzak eta gailurrak irudiz betetako gailurrak nahi begiratu eta deltasunez mozkortu zertzoaz mendigora ala bueltan galdetu zidan naiziak zanion ez dizudala ulertu segi orduan zeure bidian ibiltzen egiten direla ez dakin nun irakurri nuen okerreko bideak ere hor daudela baite jartzia hastu sakontasunean sakondu juntasunean argitu ez dakin nun ibili nintzen ezamenduak galdu nituen zertzoaz mendigora ala bueltan galdetu zidan naiziak zanion ez dizudala ulertu segi orduan zeure bidian mendira joaten naizenian askatasun haizearen bila orduan topatzen diat nola baiteko bakia